Aramaioko The Clayton taldea nagusitu da bosgarren danbaka musika lehiaketan barikuan jokatu zen finala Bergarako seminaritxo aretoan eta esan moduan Aramaioarrendako izan zen sari nagusia. Gipuzkoako Foru Aldundiko kultura lankidetza, gazteria eta kirola sailak babestu duena. Nola ez, pozik hartu zuten eta prestatzen hasiak diren diskoa grabatzeko aukera izango dute orain. Kaixo eta ongi etorri urtarrilak 16 dituen honetan hemen Debagoiena saiora. Berezia izango da saioa, uste dugu gaiak merezi duela izan ere esandakoa. Danbaka musika lehiaketaren finala jokatu zen barikuan eta baditugu sarituak. 3 talde finalista aritu ziren saio horretan, hain zuzen ere The Clayton irabazleak, baita ere Arragoa talde bergararra eta horrekin batera Aiert bakarlari oñatiarra. Sari potolaren berri eman dugu, baino gehiago ere izan ziren. Horien artean esandako moduan publikoaren saria Bergarako udalak babestutakoa eta Aiert bakarlari oñatiarrak jaso duena. Berak eskuratu ditu publikoak emandako boto gehienak hortxe, albistearen edo sariaren berri jaso zuen unea, aipatzekoa da 2000 boto baino gehiago jaso direla eta oñatiarrak boto guztien 15,82 jaso dituela. Danbaka musika lehiaketan beste sari bat ere bazen jokoan, hain zuzen ere Goiena Ekinez izeneko saria eta sari hori Letagin talde oñatiarrak jaso du. Aukera izango dute hori horrela ekainaren 9 eta 10 Bergaran egitekoa den Ekinez jaialdian jotzeko, hortxe sari hori jasotzeko unea. Musikaren festandia izan zen barikukoa, Debagoieneko sortzaileak izan ziren finalistak izan dira. Lehiaketan parte hartu duten 20 taldeak eta tira, 20 horien artean egoteko aukerarik izan ez dutenak, baino parte hartzeko aukera edo eskaera egin zutenak. Aniztasun handiko finala, aniztasun handiko lehiaketa izan dalako eta orokorrean batira. Horixe da gehienek nabarmendu dutena. Baina aniztasuna dagoenean eta sariak 3 direnean, aukerak eta egin behar izaten da eta lan hori epaimaiari egokitu zaio. 5 lagunek osatu dute eta lehiaketak iraunduen denboran saio guztietan izan dira. Nabarmendu dute oso zaila izan zela finalistak aukeratzea eta ere zailagoa irabazlea erabakitzea. Kostata eta asko kostata, eta bakit honek sonau aldauela klitxe bezala, oso zaila izan da eta ez dira, baina benetan oso zaila izan da. Eta danbaka lehiaketaren finalaren bueltan osagai asko izan dira eta horien errepasoa ere egingo dugu gaurko hemen Debagoiena saioan. Finaleko artista gonbidatua esaterako Digigela izan zen, Donostian bizi den artista murtziarrak txilaut gunea eta finaleko epaia ezagutu horreko uneak girotu zituen. Publiko aniztasuna ere nabarmentzekoa da, eskualdeko zein inguruetako musika munduko aurpegi ezagun asko elkartu baitziren seminarixoan, denek azpimarratu dute lehiaketak egindako ekarpena. Lehiaketak emate dute aukera herrietan zer dagoen ikusteko, eta ikusten da ze mankorrak izan ditezkeen herriak, eta batez ere esango nuke igual entsegu lokala duen herrietan sortzen direla talde asko, ez? Eta soriona parte hartzaile guztiei eta parte hartu ez da benei bebai. Jarraitzu deixela gauza sortzen. Jarraitzu deitzela gauzak sortzen, bai horixe. Danbaka musika lehiaketaren finala eta ondoren egintzen sari banaketa eguenean eskainiko dugu, gaueko 9:00 hain zuzen ere. Gaurko saioa pixkat bestelakoa izango da, izan ere lehiaketa danetan dago eszenatokian gertatzen dana, baina daude ere eszenatokitik kanpo gertatzen direnak. Eta gaurkoan
horiei erreparatuko diegu, nola ez, 3 irabazleak izango ditugu platoan, ordezkari bana gutxienez, eta tira, gehiago luzatu gabe, sartu egingo gara gaian. Hemen gara ba, Danbaka musika lehiaketari buruzko hemen debagoiena saio berezi honetan, eta lehenengo eta behin gaurko gonbidatuak aurkeztuko dizkizue. Talde batetik Jokin Larrañaga da gurean, The Clayton taldeko kidea, eta sari nagusia irabazitakoa beraz, ongi etorri Jokin. Eskerrik asko. Ondoren Aiert Alberdi, Aiert bakarlaria, bera publikoaren sari eta finalista izan da Danbaka lehiaketan, eta ongi etorri zuri ere Aiert. Eskerrik asko. Eta ondotik Julen Agirre, bera letagineko abeslaria, eta kasu honetan ekinez goiena saria jaso duen taldeko kidea, ongi etorri zuri ere. Eskerrik asko. Tira, lehenengo galdera, astebukaera zelan joan da, barikua ez dago oso urruti, baina orain konpromiso berriak ere badituzue, izan ere The Claytonek diskoa grabatuko du, Aiert zuk bideoklipa, eta zuek berriz ekainean zita duzue ekinez jaialdian, ez dakit adibidez Jokin zu hasi, zelan joan da asteburua, eta nola ikusten duzue hurrengo datorrena? Asteburua nire kasuen bastante motza. Danbaka berandu bukatu zen, berandu heldu, eta hurrengo gunien nire bikotien urtebetetzi izen da, Sagardotegi, gero juergan geratu ginen, eta Domeka deskantzoako geratu da, orduen motz. Motz, pentsatzeko denborarik ere ezakaso? Gutxi. Tira, Aiert, eta zu zer, bideoklipan pentsatzen ja edo oraindik ez? Bueno, egisa ostiralean Danbaka auki genetik apur bat izan dela apurata izia guranen apurata hiri hartzeko momentua, baina, deskantzo dut apur bat, eta onja berriro apur bat informeien zela doian bideoklipan asuntua, eta hemendik aurrera lanien jartera. Oso ondo, Julen, zuek, ekainera begira? Bai, geu ja kontzertuak alde batera itxita gauzen, finalean joteko aukerarik ez gebelako eduki, eta kantu barrixak ingabitz, eta hurrengo kontzertu ekainoko izango da. Oso ondo, ekainak 9:10, laster jakingo dugu. Hoi da, bai. Oso ondo, tira, gaurko saioa izango da pixka bat final horrek zer eman zuen gogora ekartzea. Ostegunean, eguenean emango dugu kontzertu oso-osorik, baina gaur jarriko gara pixkat, kontzertu horretan ikusten ez direnak, eta baita ere hor gauean bertan izan ginelako hainbat eta hainbat lagunekin. Tira, gogoratu, 5 kanporaketa eta eskualdeko gehi talderen zuzenekoak, entzun ostean heldu zela barikuko finala. 9 bueltan eman zitzaion hasiera gauari, seminarixoa atarian jarritako chillout gune horretan, eta tira, gonbidatu berezia izan zen finalerako, Digi Gela zuzen ere. Murtziarra izen handiko Digia da, eta Madrid, Londres edo Berlineko sala ospetsuenetan aritutakoa da. Eta musikaren arribora jendea pilatzen joan zen seminarixo aretoan, aurpegi ezagun asko horien artean, kultura mundukoak, musika mundukoak, gazteak, esangaizteak, eta nola ez talde finalisten ingurukoak noski. Eta Danbaka musika lehiaketako aurreko kanporaketa guztietan bezala, Sanprubusa ere horrikusi duzue ostalaritza zerbitzu ematen. Giroa animatzen joan zen hortaz, barruan berriz lantalde oso bat gertu, kameralari, soinu teknikari, sarrerako lantaldea eta beste jende ugari azken finean. Horien denen artean, baita ere 3 finalistak, Aiert, Arragoa eta The Clayton taldekoak. 40 minutuko saio bana zen, beraien egitekoa, eta Aiert izan zen lehenengoa hasten. Aiert, lehenengoa izateak aldeko kontrako zer esango zenuke? Nik bastante pentsaien lehenengoa izango nintzela, gaina bakarlari mogura tebilita, egisa da, lehen hau sartzen duzula igual bakarlari bat, gitarra batekin gainean estiloak inta lehen hau. Eta egisa da, badako la partaetik igual publiko hotz bat edo topaiteko bilio horrekin zoia esatzen estenatu gira apuratez. Baina, uste baita zuela nadala hori goxoketia eta hori ambientaikia, eta uste lortu gebela, así que oso posik. Aiert, hor dira hasi aurreko uneak oso nervioso ikusi zintudan. Eta oso arduratuta ate batekin, konta iguzu. Zimazke gauzia da, ate bat eguela eta itxin zan momentu baten, eta gero jenteak ez egizemea gero sorpresatxo bat eguen nerea naia etorre bizalaka joia jotera. Ordan bastante urduri neuen batez bebeatik, ni bastante lasin neuen, egon nintzen estenatokira eta lehenengo momentutik be nervisuak fanxeten. Baina enoen gura bea larriketia ate horrekin ezin joela zabaldu,
Orduan, bai, nukan prekupazio txiki hori sartu xaten bukaeran. Tira, eta kontzertua bera nola joan zen, ze zure kantuak ekarritzen dituen, bertsioak ere egin dituen, zelan ikusi zenuen o nola bukatu zenuen? Jo, final hontan apustu inoen batez baitan ere nera besti propioak abesteko, abestu noen 5 neriak eta beste 5 bersino. Eta, inoiz baino gehiago igual bi justuta, atzenean zure hainbeste abesti abestu nozunean edo, eta bakarlari maura gehiago. Eta hola hasi nintzen, nerbisuak begisa esan enitu larri-garri, eta oso gustora honetzen hori bai. Paseu xaten 45 minutuak pitando eta oso komodo honetzen estrenatuki gainean. Aier zure luka ere komentatua izan da, prestatu zenuen bereziki edo konta Keba, ez, nire jazteko iria, bai, nire estetikia esangonike, jentia pentsauen kontzerturako preparatu ez, baina, keba, bakarrik, hola jazten ez, holako estetikia eruaten dut, eta hoxeruan nuen estrenatukira. Tira, komentatu dugu Erlantza Anaia ere bertan izan zela, oso polita izan zelen gaiak, elkarrekin egin zenuten kantu hori, Anaia ere ondo ikusi zenuen, berantzako zer nolako esperientzia izan zen? Jo, behan dako kriston, esan kriston egu, netako bai, baina... 11 urte ditu, esan behar da guztia. Bai, 11 urtekin, nibe pila bat admira gisa eta pila bat ikusten dut parte hori, 11 urtekin estrenatuki batera igotia eta inoen moura ikia, uste eta presiaitikoa dela, ensaio pila bat egon da BAB Prest nerekin batera hortxeka joia joten egoteko, eta niretako kontzertuko momenturiko nahi izan zen, bere albuan konpartitzea eta partekaketia momentu eri oso polita izan zen niretako, eta behan dako hoiz esaten da. Tira, politena izan zen eta entzun egingo dugu apurtxo bat. Gabe bat baino latzago, eta urteak egun baino gehiago, 500 eta 74 huts, samina zabaltzen, batzuen ustez ordaintzen, dagokien zigorra, maite duten entzat berriz, askatasuna izea, baina hori norko lertaratzi, etxean saioak denari. 45 minutuko saioa dago oso-osorik ikusteko, eguenean izango da hori ere ikusgai, kantu bakarra edo kantu baten zati bat ikusi dugu hemen. Tira, gero bukatu zen, egin beharrekoak egin zen itun, eta urten zinean eszenatokitik, eta hor bai lasaitua ez da, Aier? Bai, ja ikustosunean eta ikustosunean benetan zure helburua, porque helburua bat ez bezan disfrutaikia eta oso gustora gotia, eta ikusinean lortu nebela. Eta ja injako aste osoko lana, aste osoko eta denpora gehiago, baina aste intenso horren lan dana ja reflejauzela estrenatok izan hori ikusik ja posik eta gustora oso lasaituta. Tira, eta hor ere, Arragoako kideak, erak eren txandaren zain, eta hortxe lagun bat ere etorri zitzaizun, sekulako bezarka dematera, ez da? Jarraitzaile bat? Bai, lagun bat, Andrea, eta etorri zaten nik aurrekoan betorri zan ikustera, eta etorri zaten eta jokerzten emozinua. Oso ondo. Tira, Aier, zurekin egon ginen, bukatu bezain pronto, eta entzuningo ditugu orduan esandakoak, aurrera. Nire bildura ondizena zen oso komodidadia edo ez, gustora segotiatzenean 3 ordu lorden horraik, eta super gustora honez lortu dut, bai. Bueno, nik ez dakot espektatibarik egisa esan, baina ez txarrerako ezik eta kresto nibelazo hauelako, eta oso ezberdina gara, oso anitza gara, eta hoize, baina neu oso super gustora inakoak inasik, horrekin gaketan naiz. Bueno, gustora egindakoarekin, horrekin gelditzen zara, eta tira, Erlantzere hortzen eukan, eta arekin ere egon ginean, eta fundamento handiz erantzun zuen gainera, aurrera. Erlantz, ze ondo indozun. Eskerrik asko. Bueno, eta zuri instrumentua guztai izatu momentuz. Bai, oingoz perkusioa joten dut, hasi nintzen lehenengo instrumentua joten, eta hasi nintzen aurreko urtean, oindala 2 urte aurreko urtean, anaiar laguntzen eta kajiakin eta aurrera.
Asko ensaio duzu? Bai, bastante. Hasi ginen egunatik eta egunero, ni bakarrik bestetutan behakin eta hola. Bueno, nik uste dut errepikatuko dula horrelakoetan, sortu zaiola txiki hori. Bai, nik beti izan dut, nik etxat inoiz, beha izan da askotan gure izan duena, zehose organikoki bai sortu dana, etxean eta joten asteia, poliki kontzertuta eruan gura izana hori, baina bai, beti izan da beha gure izan daulako eta benetan beha ikusten daulako, behari apetezu xaulako edo benetan gure izan daulako estenatokira igo. Oso ondo, hauek izan ziren, apur bat ordura arte Aiertek egindako lanak. Gero, etorri zan Arragoa talde bergararraren txanda, hor ikusi ditugu, prest zirela, irteteko eta tira, hauek ere 45 minutuko lana egin zuten. Esan behar da, soinu maitik arazo batzuk egon zirela Arragoaren emanaldian eta horrek ez zuen hasieran lagundu, hala ere, zortzikoteak bere onena eman zuen. Bidaia bat proposatu zuten, bai musika tradizionala oinarri hartuta. Eskozia iparraldeko Shetland irletan eman zioten hasiera bidaiari, eta ondotik Estatu Batuak, Kuba, Brasil, Balkanetako herrialdeak, Irlanda, Gaztela eta bueltan Euskal Herrira itzuli ziren, Zuberoako kantu bat, fandango bat eta arinarin bat eskainiz. Dantzari eta guzti etorri ziren gainera bergararrak, Oiana eta Enekok Lairina abanera dantzatu zuten lehenengo eta ondoren fandango eder bat eszenatokian. Hor ditugu iruditan. Eta emanaldiko azken kantua arina izan zen eta dantzara gonbidatu zuten publikoa Arragoakoek. Eszenatokitik jaitsi ere egin ziren publikoarengandik gertuago egoteko. Hor ikusten ditugu Arragoako kideak emanaldi amaitu ostean, amaitzen hor eta ondoren ikusiko ditugu ja pein instrumentuak lagata, erak ere tira, lana egin ostean, pozik emaitzarekin. Balarak bukatuta izan genuen Arragoako bikidekin hitz egiteko aukera ere, Eider Elorzarekin eta Jokin Azkargortarekin. Hain zuzen ere, hauek eren impresioak finalean emanaldia bukatu bezain pronto. Gure lehen kontzertutik danbakan ez dugu denbora askorik euki, hilabete eskaz. Eta bai izan da guretzat denbora arazo hori ez, beste buelta bat ematean nahi zotzagulako, beste formatu bat, beste ideia batzuk eta beste doinu batzuk. Orduan Gabonak tartian, denbora aldetik nahiko justu ibiliga, baina azte honetan kaina mundotzau eta benetan nik uste emaitza ikusi dela landutakoa dela eta benetan gure enpeñoa hor jarri dugu eta landu dugu. Nervioak ziren hasieran, eboltzara sartu baino lehen, baina gero behin sartuta eta behin gure doinua joten hasitza solturi hartu dugu eta oso gustora izan da. Gu sarixak irabazteko asmoekin ez gaetorri behintzat partizipatzekoekin eta hemen egotia ja bastante da eta bez irtetzen da. Isa esan da, nahiko lehiatuta egongo dela uste dut eta irtetzen dela nik uste dut hau gozatu indugula benetan eta nik uste dut publikoak be gozatuko dabela eta hori da garrantzitsua ez, musika hori dalako azkenian jendeakin konpartitzea eta gozatzea. Jendearekin konpartitze eta gozatzea, zalantzari gabe, aipatu dugu Aiert anaiarekin etorri zala, holtza gainean izan zuen gainera, eta Arragoakoek ere ekarri zuten eren publikoa, eta publikoren artean, bazeren, 4 pertsona aulkiarekin lehenengo hilaran jarraitu zutenak emanaldi osoa. Gurasoak eta aitonamonak ziren, eta haiekin egoteko aukera ere izan genuen, saioa amaitutakoan Pili Gurrutxagarekin, hain zuzen ere, entzun dezagun. Hor eukidou, semia, erraina eta 2 biloba. Eta eren laguna, klaro, ensaiuak eta hori esate zeben. Ez gajungo txeraz, ensaiua daukogu. Eta orduan, hortxe onga lehenengo filan. Lehenengo edizioan bai onginean, eta asko gustau jakun, bai. Tira, etxekoak ere pozik, hori bai asko entsaiatu dutela eta denbora gutxi izan dutela erekin egoteko, orain etorriko dira bueltak. Tira, eta 3. finalistaren txanda ere heldu zan, The Clayton taldea, Aramaioarrak hauek,
Jokin, zuek azkeneko jotzeak suposatu zotzuen zehozer edo ez? Zu gainera lanean egon zinen kamera baten atzean, egon zara, Danbaka osoan? Bai, Danbakan kamaralari bilinaz, da eguna luze joen zan, goixetik, montajetik, gero soinu frogak, eta gero, aierten kontzertuak grabetan ibili nintzen. Eta izetez ez da problema bat oitxuta gaz. Azkenien lehengo diskan, ez dakit, jira deitxu, bentseta aurkezpena indogu, justo gure Danbakako lehengo kontzertua izen zen gure azken kontzertua. Hau izen da apur bat excepzio bat puntu hortan, eta esan dute moruen oitxuta gaz itxoitxera, bai lehena jotera bai, eta ez da problema bat hori guretzat, bentsat. Tira, ailegatu zan unea eta hortxe, atera zaneten momentu hori, hasieratik hartu zenuten zuen hain ohikoa dan estilo hori, ez da, ganberro estilo hori, eta baina tira, lehenengo 10 minutuak pixat ze gertatu zan hor? Bai, batzutan pasetan da, apur bat hotza guazten garela, berotu arte benetan, zatoz backstage batetik guztiz hotz eta makina berotu bida. Eta berotu zenuten, nola berotu gainera, izan ere horre zaleak ere izan zen ituzten, gertukoak seguruenik, kantu guztiak abesten eta dena ematen horre lehen lerroan, ez da? Bai, horre beti daz aurpegi batzuk gure kontzertu askotara etorri dienak, eta, hemendik aprobetxauko eurei eskertzeko, igertzen da benetan aurrien egotie baten bat abesten zuk sortu duzun zerbait eta holako jarrerakin asko eskertzen da. Tira, eta hor egon zan baterian arazotxo txiki bat, eta letaginekoak adi-adi egon ziren, eta igo ziren konpontzera, ez da? Ikusi horri dugu irudetan, konta iguzu ze pasau zan hor? Bai, ni momentu ez nintzen konturatu, ikusten nagoen holan publikoen jenti horpegi arraruaz, eta begiratu nagoeneako atzera ja Julenen talde gide bai Iban etorri izan hor agertzen da. Eta, eskerrak metzen detzauen beste mikrofonorik ez ezer bota, ze hori bastante normala izeten da, montaje baten, eta gero kontzertu eta gero gonitzen berakin da eskertu nutzen gestu. Bai, azkar ibili zan, gezi bat bezala sartu zan, eta heldu zan bateriaraino, danak harritxuta gelditu ginen. Tira, eta emanaldian kantu berri bat ere aurkeztu zenuten, ez da? Disko berrikoa izango den kantua hasita zaudete. Hori da. Gure helburu esan azken kontzertu Danbakan urriak 14 emungena izetie, eta ordutik hasi ginen ja abesti berrisek sortzen. Eta, auki ditugu, justo Danbakako final hau presentetako, prestatzeko egun gutxi, eta, behintzet ideia zan sartzie diska berriko abesti bat. Eta, bastante arrera hona auki zauen. Entzun ingo dugu pixka bat, ez dakit kantu berria izango dan edo ez, baina zuen emanaldiko zatitxo bat entzungo dugu. Basamortura ongi etorriak izan zaitezten, eskorpioi putre eta zugea. Sarrazkia dakar baina, eta bufaloak azarra dako! Putre gozeak ez zurekin amets. Jokin, ondo ikusten duzu taldea? Bai, ez nahu oitxute holan ikustera zuzeneko bat grabaute, mobilaz baten batek grabautako zeo bai, baina holan ez. Eta, taldiaz komentau izan dugu, guretzat benetan sari importante bat izen da, aukitxie bi zuzeneko kalidade honien grabaute. Bai, eta nik orain nahiko nuke erakustea punteo bat, izan ere, hori ere ez da ohikoa izaten, eta jasota daukagu, entzun eta ikusi, sarri egiten du, Jokin? Bai, hasi izan ben, gainera ez dago ensaietan hori, segure lokalak tetxu oso gertu dauko, da ezin dauin. Baina kontzertu, nasakortan nos izen zalelena, hasi izan itzen, da ja guztu hartutzo, da hortxe hau. Entzun ingo dugu pixkatxo baten.
Tira horixe ere eman zenuten kontzertuan, eta amaieran, zurekin ez zuena etortzeko zinen, baino izan ginen beste bi taldekiderekin, Pellorekin eta Mikelekin, eta entzun. Gustora, gu beti gustora. Disfruta bitxen du bitxen, osea, que, bueno, berriz danbakan egotie, placer bat. Ikusti seminari xogola nahin beteta, gubetako izen da, lokura, osea. Gainera gaur urturitasun asko zako egun danok eta deskargatu dana, estenatokian. Orduan, nolako deskarga bat dukitu zunien, gehiago ondian. Ni biurra proba naukon, ez? Aurreko kontzertame berdina pasagaguna, probat publiko hot zauen, baina izen da, lokura, osea, igo gare eta ikusi gau lehenko filan jentie zauela. Eta bertan placer bat. Aurreko kontzertura adibidez lehenago gare komentetan aiago ginen zela daitzen rodauta igual, ez? Zaukogun kontzertu pilo bat eta biz esan beste bat gehiago moduan, baina gaurkoa izen da brot espeziala, osea, esan kontzertua. Gainera, bueno, guk hasiera baten etzan hain importantie sari xiraztie eta gehiago guregen apur bat erakutzi gehiagoienan, Aramaioko talde hau existitzen zara. Orduen hori lortu da, vamos, con creces. Zulu gaina jentik handean da biela gure azkenengo estu, ze lortu dugu. Egia esan, pasillotik pasatzen ikusle bat, eta soian zuen kantu berria tarareatzen edo. Eta horrek eman zion atentzioa taldekideari. Tira, Arragoak aipatu du, hilabeteko epea izan dutela eren emanalditik finalera, gutxitxo. Zuek aldiz, igual, gehizko? Gu geixena, lehengo urriak 14-tik. Baina, komento da, lehen gu urriak 14-tik abenduak 23 uste dute publika usala zein paseta zan finalera, eta gu ordura arte ibili ginen abesti berri sekitzen. Orduen prestatzeko auki dugu hortik finalera arte, eta benetan epe hortan danok bostok elkartu alizen garen denbora, ez? Baina, Nahi baino gutxiago, baina tira, azkenean sari nagusia zuen dako. Baina tira, horixe da orain aipatzeko dana, izan ere behin 3 finalistek emanaldi egin ostean, epaimaiaren txanda etorri zen, tira, epaimaia osatu dute danbaka honetan, Kristina Markinak, Nerea Loron Lafuriak, Inigo Ugartek, Julen Arbaizak eta Aitor Aldanondok. Eta saio denetan izan dira, nola ez, finaleko 3 emanaldiak entzun ostean elkartu ziren hor ikusten duzuen lekuan goiko koro alde horretan, eta hor erabaki hartzeko erantzukizunari heldu zioten izen bat eman behar zutelako. Eta bien bitartean Digi Gelak girotu zuen gaua. Ordu batak bueltan etorri zen erantzuna, pasatxo ere bai, guk nahi baino pixkat beranduxeago, izan ere, etzan bat ere erraza izan epaimaikideek izen bat ematea, baina azkenean eman behar izan zuten eta eman zuten. Letaginekoak izan ziren lehenengoak saria jasotzen behin sari banaketa hasita, eta tira, Julen, ekinez goiena saria egokitu zaizue zuei, Julen Inarra ekinez elkarteko kideak eman edo haren eskutik jaso zenuen saria, laster ikusiko ditugu irudiak, haiek ere jasota daudelako, antzineten, publiko artean zineten, eta tira, zer da zuentzako jaialdian edo ekinezen jotzeko aukera edukitzea? Guretako esperientzia barri bat azteko, ez? Zeolako festival handi baten sekula jogarik gauz, gu gauz oituta leku txikin hautan, ez? O gaztetxetan, ez da gehiago sotako jaixak, herritako jaixak, baina leku txikin hautan, eta holako leku baten joteko aukeria emutia, asko eskerketakoa da, ez? Eta, zela baita, errekonozimentu txiki bat bai, ez? Indarra emuten dutuna prota aurrera egin jarraiketako, eta hoxe, ze mogu espaten da, kontzertua. Horixe ikusiko dugu. Zuek danbakari dagokionean urriaren 28an jozenuten, danbakako bigarren emanaldian hain zuzen ere, eta orduko irudiak ere baditugu. Zelan gogoratzen duzue emanaldi hori? Lehiaketan batean parte hartuak zarete aurretik? Ez, egixe esan ez. Eta justo komentau zanean, jakin gebenean danbaka berri zinbiar zala, ez geben dudaik euki, egixa apunta egiten nahiko berandu bili ginela, baina ez geben dudaik euki, hasieratik pentsaugen apunta egitea, ez gekixen oso ondo ze formatutan izango zen, zela izango zen
antolakuntza dana, baina hori ez, kontzertu egunean Bergarako Semination sartu ginenean, lekua behabe oso guai dau eta ikusi gituanean kamera horrek danak eta oitxugari gauzen entorno hori ez. Eta hoxe, esan kontzertuan guztua gelditu ginen ez. Azkenean ginen geuk iten dakiguna, geure kantua jo, gazinion batzu bai eta ona izan zen, eta jokinek esan dauena, ez? Geure kontzertu bat hor grabauta geldiketia, kamera honekin eta bai rekuerdorako, bai promorako, bai dana dalakorako, bai bezkerketakoa. Olako txapelketa batean parte hartzea prestatu iten da? Ordu asko sartu zen dituzten, ez bereziki? Gisa esan, ez. Betikoa, azkenean, iten duna, ez. Lokalea fan, ensai hau. Gisa da, danbakan apunta borduko, bagebitzela bigarren disko izango dan kantu horraik konposaketan. Eta konposaketa lana alde batera itxi behar izan geben, kontzertuko repertorioa joteko. Baina ez zan izan ezer. Eta honetan zein da zuen martxa? Zenbatero elkartzen zarete edo... Egun normalian saiaketan gara, bai kontzertuak dauzenean da, bai ontxe konposaketa lanetan gauzenean, bentzet hastean birritan geldiketia. Bai. Atentzio ditu du jokini? Bai. Zuek zenbatean ba? Hastien behin geratu albagara asko. Egisa da, ensaio danetan, batzutan laurok ezin izaten garela agertu, baina bentzet bat o beste ritmoan jarraiketako, nahiz da zeuk ezin, beste batek albaldin badau kantu barrixai heldu edo ideia barriren bat sortzeko, bai saiaketan gara. Oso ondo eta tira, ekaina oraindik ematen duan da hola, baina poliki ere gerturatuko da, eta ekinez jaialdian izango zarete, hor ditugu. Iaz egintzan lehenengo aldiz, Bergaran, hor futbolzelaian egintzen, orduan, orain aurtengo ezingo da bertan egin, baina tira, jaialdi potentea, talde askorekin, eta konpromisotxo bat, eta aukera handi bat, ez da, Julen? Bai, egisa esan, plaza politia da, ez? Aurreko urtean ikusi izan, izentsua edo izen hartu ebela, ez? Festivalak, joven taldiatik, bertan batu zen jente pila horreatik, ez? Eta guretzako, kriston aukeria da, ez? Bentzet, leku olako handi baten joteatik, alde batetik, eta, geu jente geixauk esautuko gauelako, ez? Eta hoxe, aukera polita eta oin irudixak ikusita, gogo geixokin. Oso ondo, postekoa da. Tira eginez jaialdiko arduradun Julen Iñarraren eskutik jaso zenuten saria, eta intzuzen ere berarekin izan gara, jakin nahi genuelako, zergatik letak ez da, zergatik aukeratu zaitue zuek jaialdi horretan egoteko, eta beran erantzunak entzungo ditugu jarraian. Azteko, ez da erabaki erraza izan, parte hartu den banden kalitatea kontutan izan da, lehenengo banda anitzak izan ditugu, danbakan, eta kalitatea gorena izan da. Hortaz, erabakisa zaila izan da, baina jaialdiaren musika tipologia kontutan izan da, eta letagin bandaren musika kontutan izan da, banda proposana letagin iruditzu jau, ez? Gero beste alde batetik bai, gaur egun jaialdi izan programatuta azkagun banda kontutan izan da, beraien jatorri isa, proposa ikusten ginen bai, oinatiko banda bat programatzia. Hortaz, bi arrazoi hauen gatik, letagin izan da aukeratua. Ekinez musika elkartearen helburua da kaleko musika bultzatzia eta musika alternatiba ere bultzatzia, ez? Eta era hontan dagokizon oholtza eskaintzia eta dagokizon oihartzuna ematia, ez? Hortaz, guretzako danbaka bezalako ekimenak oso garrantzitsuak dira, gehien bat gainera kontutan izan da, debagoienian dakagun musika mugimendua, eta debai honeko bandek bai kontutan izan da erabiltzen dela musika aldarrikapen tresna moduan,
oso garrantzitsua iruditzen jau olako ekimenak izatea, ez? Bai, jaialdiaren programazioa ia itxita dakagu, eta ontsa gabiz hor udalakin espazioaren bilaketan, espazio bat izartzen, eta, urrengo hilabetian aurre ikusten duia honi buruzko komunikazioa zabaltzea. Hortaz, buru belarri gabiz jaialdiaren antolaketan, eta egisa izan da, aurtengo edizioak ere, joan zen urtean izan zeban moduan, izugarrizko itxura daka. Hortaz, posik. Borrokan jarraitzeko, azken finean musika eraldaketa tresna da, eta gizarterandako izugarri beharrezkoa, hortaz, hortan jarraitzeko izugarrizko zuzenekoa dauke, eta horregaitxikan izan dira aukeratuak, eta hori, zorionak. Bueno, sekulako zuzeneko duzuela, eta hortan jarraitzeko, Julen, horixe mezua zuendako? Bai, eskerrik asko besteik ez dago desateko. Oso ondo, eta ondo aprobetxatu ekaineko aukera hori gozatu egintzat, A ber. Tira, letaginei jasotako ekinez goiena saria ezagutu ostean, heldu zen publikoaren saria norentzako izango zen argitzeko unea. Eta hortxe, publiko artean zen Aiertek poz handi hartu zuen, berak beste ingurukoek esan beharra dago, eta tira, hortxe poliki-poliki igotzen holtza gainera, sari hori jasotzera. Ez dakit Aiert pixkat jakinian zenen, nola soia zen bozketak, espero zenuen, nahi zenuen? Bueno, a ber, egisa publikoa izan dela bozketa osoan emaitza hastiak pasauela, eta bai ikustenen, bainoian, lehenengo, baina, ziren ibilintzen bigarren, gero igo nintzen, eta bai ibilineiz aste pila batean lehenengo, baina gisa, bai zuken ataldiakin ibilinezela oso antzera. Eta hor da, tokaien basan ondo, pasaien basan ondo, eta bestela, bai. Eta kriston sari izan, ze alde batetik, aparte bideoklip bateakon ikusgarrikasuna eta horrean aukeria, bai jasan eretako publikoak eta bosketa bidez inan zehose irabaztia be, ez dakit, zehose apresioa eta benetan pila bat eskerketa hotela hemendik boskatu ez da indano hiri, eta hoxe oso beretsi izan zanetako. Bueno, Bergarako udala zan, sari honen babeslea, eta hain zuzen ere horri irudietan zaudete, Kristina Markinaren eskuetatik jaso zenuelako sari hori, Jokin berezi hartu ere bai, hortxe berriro ere unea, zure izena ateratzen zen une hori, esan beharra dago 2000 bat boto jaso direla, eta euneko 15,6 jaso dituela Aiertek, eta horregatik dela publikoaren saria hain zuzen ere. Tira, eta jarraitu zuen aurrera finalak, Danbaka musika lehiaketaren final handi horrek, eta horre pixkat finalista guztiek egindako lana aitortzeko unea etorri zen, Monika Belastegi, Goienako presidentaren eskutik, jaso zuten guztiek, oroigarri bana, finalista izatera heldu izanagatik, eta hortxe izango dute danek oroigarri hori ere etxean. Eta gero, hor bai, Kirioak dantzan, sari nagusia ezagutzea besterik etzelako falta, momentua hortxe, epaimaikidea, Inigo Ugartek, ematen dio, oroigarria Monika Belastigiri zabaltzen du, eta gero dano jarri ginen goiko pantalla horretara begira. Zelako momentuak izan ziren horiek zuentzako, Jokin, Aiert, Urduri, ez? Niretzat izen zen momenturik tensuena. Kontzertu aurreko da nabarne, eta ez dakit, ez dut inoiz lehiaketa baten horan parte hartu, eta ez nahu behotxuta momentu hortara, orduen niretzat arraruena eta tensuena hori zen. Bueno, eta hortxe dago unea, ez da? Danok elkarrekin zaudete hor, batzuk estenatoki gainean, beste batzuk atzeko aldean, zorionak eta txaloak denen eskutik, eta The Clayton aurrera, sari hori jasotzera, sari nagusia, zuendako izan zalako, Jokin, horre txalo zaparra da, besarkadak, danak pozik. Urduri atera zinetela estenatokira, eta tira, horrak asu Urduriago? Horrea ez, ni nagoen Urduri izena urten arte.
Gero ja, akorretanaz, bateristak bai izan zauela beti atzien egoten danez joten, urduri zauela hor da, ez zutik jentien aurrien, baina bueno, niri toketa jaten lanagatik oitxuten abortala. Tira, hortxe izan zen, akaso, unerik gorena emanaldi ez aparte noski. Tira, epaimaiaren dako, aipatu dut, oso zaila izan da, sari nagusia izendatzea, horrela adierazi dute gainera, gogoratu berriz ere, Kristina Markinak, Nerea Loron Lafuriak, Inigo Ugartek, Julen Arbaizak eta Aitor Aldanondok osatu dutela epaimaia, eta eskatu diegu ere, azaltzeko zergatik, The Clayton eta hauetxek Inigo Ugarteren hitzak. Eta bakit, honek son hau aldauela klitxe bezala, oso zaila izan da eta ez dira, baina benetan oso zaila izan da, ze, bueno, ekixen be bai, guk aukeratu genitun, ez da, hiru talde honaik, hiru proiektu honaik, ez, italde eta Aier bakarlarixa ez, finalian egoteko, eta, bueno, ekixen horreztu egongo zala, hirurekin dituzte apostuak final hontan, hortxe egoteko, eta hortxe ondia, eta baloro ditugu, eta, bueno, denbora asko ez dugu euki, baina erabakia hartu behar izan dugu, asko kostata, benetan asko kostata. Zuzeneko horri emunxau, ez da, garrantzia, zuzeneko hori zela. Bai emundozko impresioa, 45 minutuk emanaldi honetan, hasierako 10 minututan, ez? Igual, ez? Ez dakit urdurik jasuna zan, ez dakit soinua zan, ez? Eskotan egoten dira faktore batzuk, ez dakitula oso ondo zer dan, igual, sobre todo taldetan eta, igual, ez dauela guztiz rodauta ez doiala, ez? Baina gero hartu dau eurak dian hori ez, eta demostrau daue, ez dena tokisa oso ondo beteten daue ja, oso, ez, tezbe hori da, bezlarixak zela lidera iken dauen hori, ez da, gitarrak, eta zelako landuta dakoin, zelako lana inja dakoin, eta zelako zuzenekoa eskaini dauen, ez da. Aiarte eta arragoak injauena, desmerezi barik, ze benetan eukiko geike argumentu pila bat, Iura bixape bai, irabazle zehateko, baina, Claytonen kasuan, lehenengo kanporaketa hortan guztauxakun be bai. Eta gaur, eurak diana, oso talde indiako taldea diala, landutakoa, langilea diala, demostratu dago beste behin. Zalantzari gabe, ez nuke nik horre leku horretan egon nahi horre bariku horretan, baina tokatu zitzaien, txapelketa guztian egon dira, erakaukeratu dituzte gainera zaituztete finalerako, 3 finalistak, eta tira, hori izan da, eren epaia. Tira, gero han jende pila zegoen, eta ibili ginen mikrofono barekin galdezka, ez bakarrik finalari buruz, baizik eta danbaka musika lehiaketak zer ekarri duen, edo zer suposatu duen, eta tira, antolaketaren bueltan ibili diren 3 kideren adierazpenak ditugu jarraian entzuteko. Balorazioa positiboa, uste dut badala danbakan helburua erakusleio izatea, ez da, behin eta berriro esan dugu hori, eta uste dut bete dala helburu hori. Eta batez be, nik aitzeko nuke anistasuna, ez? Pentsatzen jat, eta hori da jaso dutena be, kanpotik oso anitza izan da parte hartzea, oso anitza izan da finala, oso anitza izan da ikuslegua. Orduan, uste dut hori jarriko nuke balorian, eta hori ez, olako erakusleioak premiñaskoak diela, eta jendia eta inguruan dauzkagun artista honetan bultzada emateko. Irtetzen dena, nik uste dut hau gozatu indugula benetan, eta nik uste dut publikoak be gozatuko dabela, eta hori da garrantzitsua ez, musika hori dalako azkenian, jendiakin konpartitzea eta gozatzea. Alde batetik oso aberatza ikusi dalako, ez da, zelako baiara, hainbeste urte ostian, danbakain barik, zelako aberaztasuna dauen estilo batzutan, nahi ez zan egiten, ez? Eta, genero ikuspegitik be bai, aberaztasun ondixa, eta ikusi dugu hor builakaera bat egon dela. Eta beste alde batetik, oso esperientzia politia, epaimaikide izatiana, zertzenen ezautu izan ditut, 4 pertsona, musikaren munduan mugitzen dianak, nire beste perspektiba batzutatik, eta ikasi dut pila bat, netako izan da, aprendizaje bat oso politia, oso interesantian, izaiatu nahiz, nire iritzi xamuten be bai, baina ikasi dut pila bat, eta izan da oso politia eta oso emozionantia. Finalera begira bagoiken, ez da, batetik finalak beti berezizak dielako, balio erantzi hori, ez da, sari hori banatzerako orduan, kasu honetan be bai, 45 minutu emanaldi bakoitzeko, bagoiken antolakuntza aldetik, bagoiken txalantza kezka horrei bagenitxuen, baina ederto urten da dana, ikustea besterik ez dauzen bat jende gerturatu dan, zelako emanaldixak izan die,
dien, danbakak zer bereiztu dago inguan anistasuna izan da, eta finalien bertan be oso islatuta geratu da, batetik Aiert, bere doinu lasaiekin, ahots gozoarekin, sekulako etorkizun oparua ikusten jako, publikoaren saria irastez aparte, badakite epaimaiak behor tanteau dauela, ezta? Aiert da aukeretako bat izetia, Arragoak gero sekulako bidaia proposatu duzku, mundu osoen ziar, folka oinarri itzela izen da, eta gero Aramaixoarrak, The Clayton Boskotia, rock and rolla, erraietatik atara dabie, badaki gainera bigarren disko horri begira, eta ja, sarisa irabazi dabela jakiterakoak guk grabatuko dutzegu, ezta? Bigarren disko hori, beste norabide bat hartu dabela rockaren mundu ozeano zabal honetan, valorazio borobia. Tira, valorazio borobia antolatzaileek izan da benetan zuendako erakusleio ezagutu dituzue talde berriak, anistasun hori baloratzen duzue, ze esango zenukete, Jokin adibidez? Niretzat bai, asteko egona zelako danbaka danetan, lanien. Orduen bai tokau jate ezagutzie talde danak, eta talde danen barruen taldekide danak. Eta bueno, eurekin berbain da hori dana. Orduen bai interesgarri. Eta gero, taldekide modura, behintzat esperientzia ikusten dut, lehiak eta parte honetatik, ez? Hasieran atzera hautatuzkun apurua zan lehia hori, azkenien lehia bakoitzan buruen dauz, aldozu hartu perfectamente beste kontzertu bat moruen, guk holan hartu dugu, eta oso esperientzia politxe guretzat. Ados? Bai, neu guztiz ados, eta esan da bainakin be bai. Uste talde batetik be, bizibilitatea eta erakusleio moan, balizu izan dozkula artista dano iri, ongaren dano iri, parte hartu den hogei iri, eta horrez gain, ni adio esapuntu nintzen, izasen hasieran, aprobat, entzunelako albistia, zehose kontau nostan aurrekoa, beste diseinu batzutakoa eta fanez poliki ezauketan talde ezberdina debagoienakoak, baiarakoak, eta gero be, niretako izan dana, eukitia bai edukisa nire kontzertu batekoa kalidadezkoa, eta horrez gain be, esperientzia lako antzoki baten jo edo lako leku preparo baten, eta aparte superberezia izan da niretako prestakuntza da nobe bai. Julen, ados? Bai, eta guretako be igual, ez? Azkenean, debagoienan, edo, zu kontzertuta zoia zenean, normalean, musika mota bat guztain zatzu, eta musika mota hortako taldiak ikustea fateza gehixenetan, ez? Eta danbakak bai balixo izan daue bai, ez? Ezauketako, ze beste musika talde dauzen debagoienean, eta bestela igual esautuko ez zituan talde horreik esauketako. Eta hori, beste Jokin eta Aiertek esan dauen nakin, ados. Barikuanan mikroarekin jendarten genbiltzala, anarrapatu genitun baita ere, Iker Barandiaran eta Koldo Otamendi, hauek musika inguruko badakizu ezen salsatan sartuta ibiltzen diren, eta eren iritzia ere entzun nahi dugu. Niretzat batetik danbaka berriz egotia oso pozgarria da, 12 urte pasaudie, ikusten dugu ondio musika talde asko dauzela Euskal Herrixen, oso desberdinak. Ezin izan do jarraitzu aurtengo edizio lan ganoraz, baina oso bariaua da finala, eta soriona parte hartzaile guztiei, eta parte hartu ez da benei bebai, jarraitzu edizela gauza sortzen. Badauz herri oso ekimentsuak musika aldetik baiara hontan, ez ditut esango zeintzuk, haundixen adie bat ezbe, baina bai, eta gainera, hemen lehiaketan ikusten gabitzen taldiez gain, badauz beste estilo batzuk ondion bebai, zuterran hauak esan ginke, badauzela. Gaztiak sorionez, eta gaztiak ez dinaz, badabiz horkuntzan, eta hori oso pozgarria da. Horrelako lehiaketak emate dute aukera herrietan zer dagoen ikusteko, eta orduan Ikerra aipatu duen bezala ikusten da ze mankorrak izan ditezkeen herriak, eta batez ere esango nuke igual entsegu lokala duen herrietan sortzen direla talde asko, ez? Argi dago eskaparate handi bada, eta nik uste hemen eta igual leku guztitan dagoen arazo handiena da, jendea ez doala ikuste ezagutzen ez dituen taldeak ikustera, ez? Eta horrelako lehiaketak erakusleio ona dira, zer ari den sortzen momentuan ikusteko, ez? Beste eskaparate bada, eta horrek aukera ematen du bisibilitate handia izateko, ez? Eta horrelako ekimena interesgarria dira, txikian lana egiten ari den musika talde guztioentzako. Tira, berriro ere, erakusleio edo eskaparate ideia hori, eta gero lokaletan mugimendua badagoela, debagoienean badago, handia dago, zer esango zenukete? Ze ikusten duzu zuen inguruan? Oinatin behintzat bai, oinatin eltzian eta, ni naiz, ni banau baina egiz esan, zela bakarlari moure egiten zen askotan etxian eta ensaileko samurtasunagot,
baina jo, kriston movimentu dago beltzian eta... Bai, gainera lekua tensaietako oso ona. Bai, egisa, oinatin alde hortatik kriston suertia daku. Dauz lokal pila bat eta kriston kondizioakin. Eta, ekonomikoki, debalde, guretzako dauz. Orduan hori beste leku askotan ez da realidade hori, ez? Eta hori egiz esan ikusten da baita egunerokotasunean zema talde dauzen ensaiaiten eta igual batzuk ez dauz guztiz aktibo zuzenekotan, baina bai bada movimentu hori, ez? Bai, Ikerren esanetan horre bazen pixkate hoxe ez, lokalak daudenean egoten da mugimendua eta pixkate horre ere egileike indar pixkat gehiago edo? Jokin? Bai, eta enbida, guk Aramaizon daukogu lokal bat eta doi ezabalik ez dakit urte pila bat, aurten ja ies reforma dugu auzolan bidez eta auzolan eta gero ikusi da lokalan kondizioako betu dienien zelan talde gehiago egon dien, noengaz 10 talde lokal bakarrien eta ja gabiz burrukan udaletxia saberre moten duzku beste lokalen bat, ze ja hor dute gehiago solapetan gabiz, baina bai, adosko jokin esan dagoenien lokalak da zenien eta Julenek esan dagoen moruen batez be udaletxiek ordaintzen dagoenien hori ez, imaginau talde bat hasi biozula diru barik ez daukotzu praktikamente gasolina pagetako bez kontzertuta desplazetako eta ja pagau biozu alkiler bat hilero hori freno handi bada, eta aukitxiek gratis, gube daukoguna gratis daukogu, eta hori asko eskertzen da. Tira, adierazpen gehiago ere jaso genituen, hauek musikariak dira gehiago, Marti, Unai Azkarate eta Aritz Alustiza. Oso maila altua, bai. Bakoitza bere esparruan, nik uste dut oso top diala. Eozin lekutan joteko moan, eozin areto potentetan, vamos. Beitu, egisa esan, oinarte ez dut aukera ikeuki etortzeko, eta nago alusinatzen, zelako ambientia dagoen, zenbat jendetza dagoen, aurreko disinotan egondan egon, ez dakit 10 urte o zenbat dian, eta iruditzen jat, manda dela buelta bat, kristona. Beitu, gaur bertan, ez, dago arragoa, folk talde bat, eta gero oin rock and rolla, eta hasieran kantautore bat, nahi pentsatzen jat, hori estilo anistasun hori dela gure eskualderako oso pozgarria. Bai, nik uste zabaldu inala asko, eta hori oso notizia hona da. Gaurko hiru taldiak dira horren erakusle, ez? Bakarlari bat, folka, rocka, eta kanpoan gatu dianak elektronikia, eta hori ondala 20 urte danak gitarraekin, buru astindu, eta politia da hori. Sensazioak, zabiztela itxen sekulako lan soziala eta musikala, sortzailea eta benetan, pasada bat. Nago giro ontaz disfrutatzen eta musika talde desberdinak ezautzen, eta bai. Aiert oinatiarra, benetan imaginatzen dutela bere musikia gaur emondaben kontzertuakin adibidez, negoan imaginatzen elektronika puntu batekin nola fondotik, eta berak erabili daben efektu hori ahotxean, bokoder edo zelan da ahotxe efektu horrekin eta ikusten dut, telebista serie bateko banda sonora moduan izan lekela Aierten musikia, lasai asko. Eta gaurko kontzertua oso landuta ekarri eta politxa. Oindala denbora gutxi arte nineo pixkat, joiak izatean, talde gutxi ez, eta daen taldiak antzekuak eta danbakan ikusi da ez dala hola, daukagula gazte sortzaile pila bat, jendeak garajetan ensaiatzen eta egurra emateko prest. Gazte sortzaile pila bat eta hauekin biritan, ez dut sartu hori, tarte hori, baina desiatzen zeren erak ere jotzeko, tira, kaso etorriko zaie aukera aurrerago, baina proposamen ere jaso duzu, zer iruditu zaizu? Unai Azkaratek aipatu duena? Bai, gisa niretako, bai gurotela, bai azten izan zehoze kaleraketarako edo grabaiten eta bai da lan eridea eta apurat elektronikiakin zehoze, gabidez kontzertuan inen olako zehoze, bai relazionaikia ze ustot oso kompatibilia lan estiloakin, eta benetan guztia isa, eta konsumikin duten asko be elektronikoa dela esango neke, eta bai, neu pozik esaten nire musikiak bali xauela beste esparru batzuk hartzeko eta beste
beste gauza batzu, beste mundu batzutara erueteko. Tira horiek ere entzutea beti da atsegina eta beharrezkoa. Guk egin dugu errepasoa, hau zen gure asmoa, zuen konpainian pixkat irudiak gogora ekarri, zuek zoriondu, nola ez. Han zerenen hitzak eta jaso, zuek ere entzutea, eta tira, orain diskoa grabatzera. Jokin, hasita zaudete? Ondion abestidanak eskegu apur bat komplikauek zentzu hortan, 5 pertsona bastante burugogor gauza bat lortu guran, orduen abesti baten abesti alfa ataratzetik bukaeran geratuko danera, buelta asko doi esor erdixen. Baina, data daukogu iraien grabetako, orduen iraierako derrigor bidea abestixek, así que... Oso ondo, zuen diskoaren zai egongo gara, Aiert zure bideokliparen zai, eta ekainean hitzordua dugu jaialdian, eginez jaialdian. Mila esker zuen bisitarengatik, zorionak beste behin, eta gaurko saioa biribiltzeko, gogoan hartu nahi izan ditugu lankideak, ezta? Hainbat eta hainbat saiotan antxe, kamarak montau, jarri, gero saioak grabau, gero emitidu, gero jaso dana, bai, Jokin ere bai, esku altxatzen zaon, behar etartean izan da. Tira, horrek danak gogoan hartu nahi izan ditugu, eta bideo txiki hau erentzako. Zuei eskerrik asko zuen arretarengatik eta bihar arte.